Nafarroako Gobernuko Ingurugiro eta Industria Departamentuen aintzinean bildu gara gaur. Gobernuak erdizko meategia proiektuarekiko duen jarrera salatzeko. UPNek urte luzez jarraitu duen bideari heldu diote ondotik etorri diren alderdiek. Duela 9 urteko programa akordioan onartu zuten UGEP udalerriz gaindiko eragina duten planak ez inposatzeko legea aldatzea. Halare, herritarrek beren iritzia ematea hiru aldiz gararazi eta gero proiektua UGEP gisa inposatu nahi digute orain. Inposizioz eta bortxaz bideratzen dituzte gisako proiektuak, herritarren babesik ez dutelako. Argi dago gobernu honek ez gaituela gu ordezkatzen, kapitala eta haren interesak baizik. Ez dugu horrelakorik onartuko. Gisa horretako proiektuak eta nekazaritza estensiboa ez dira bateragarriak. Izan ere, proiektu horrek Nafarroan dagoen bazkaleku komunal ekologiko bakarrenetakoa suntxituko du. Eta horrekin batera, aldaketa klimatikoari aurre egiteko elikadura burujabetzarako ezinbertzekoak diren nekazarien lanpostuak desagerrarazi. Gainera, Natura 2000 sarean dagoen balio haundiko eremu naturala artifizializatu eta espezie babestuak desagertzera bultzatuko ditu. Izan ere, Magna, Nafarroako nitrogeno oksido gehien isurtzen duen bigarren enpresa, Tuterako Guardian Glass plantaren gibeletik da. Bada, zein ingurumen ikuspegi garatzen lagundu dezake Nafarroako enpresa kutsako horrenetako batek. Garbi dago gisako enpresek estrategia propioak dituztela motivazio. Zorritxarrez, Nafarroko gobernuak bere egin dituenak. Bitartean, herritarrok gure baliabide propioak erabili behar ditugu inposaketa horiei aurre egiteko. Horregatik, guztiagatik argi dugu proiektua eta gure bizimodua ez direla bateragarriak. Hortaz, proiektuaren tramitazioa gelditzeko eskatzen dizuegu. Herritarren hitza respetatzeko. Ez dugu etxiko, ez dugu utziko Nafarroan gelditzen diren herri lurrak gure etorkizuna sostengatzeko beharrezkoak multinazionalei oparitzea. Magnak erdizeko bazkalekua xehatzeaz gain, aldude mendi guztia xehatu nahi du orain. Azkarateko Rafaeles meategiaren zabalpenarekin. Gauzak horrela, kasu horretan ere Nafarroko gobernuak estrategia berdina darabilela salatu nahi dugu. Herritarren interesa gainetik kapitalaren interesa babestu. Landa eremuak bizirik.